Kaixo benak. Kaixo egunon? Zegoen. Ondo, ekarrizkite ditia eta gogokin. Nire gogoan ditut zuen egoteko eta Oso ondo, nik bai, a ber, zer buruz hitz egite den? bena ikastegietakoa, ez? Bai, ikastegitako naiz, bai. Eta pilotaria nolatan mundu honetara. Bueno, herri txiki bateko naiz, ikastegita bezala, eta leheno egia esan, lagun guztik ibiltze ginen frontoian edo pelotan edo futbolen, eta, guk ordu pilo bat pelotan posatzen genituen, eta pelota eskolan hasi nintzen bertan egin, eta, nire aitare pelotari izan zen bere garaien, eta, uste etxetiken da lagunen artetiken, dauketela afizioi, eta hola hasi nintzen pixkanaka, eta gaur egun arte. Suposatzen garaiagoetan zu egiten ibilko zinela jokatzen lagunekin eta pilota mundua eta profesionaletara salto egitea zure ametxetako bat izango zela, ez? Bai, egia da, txikiezeanen, ez zela ibiltzen profesionalizateko helburukin, ibiltzea gustatzen zaizulako kiroloi, asko disfrutatzen zulako eta ondo pasatzen zulako, eta orduan denborakin, aurrera zoazen einen, aukera hori sortzen zaizu, eta egia esan, bai da, beti izan duzun ametsa bat, egi bihurtzeko aukera bat, eta oso pozik eta arro, no, egia esan, bai. Zugo debuta Tolosan izan zen, Tolosako behotiba pilotalekoa, okerrez banago 2017ko otsailaren 27an zer izan zen egunon zuretzat. Egia esan, nik debutatu nun kasualidade xamarrez, berez aurrelarien nintzen eta atzelari bezala debutatu nun, eta egia esan oso egun handi bat izan zen, ze Tolosako inauteri zien, eta ni inauteri oso zalea naiz, gaur egunen Tolosan bizi naiz ikastegitako izan, bai, eta oso egun handi bat ez, familiko getortza izan zuen, laguneke bai, eta partide bat zorionez irabaztea izan nuen, eta gaina gero parranda handi egin nuen, así que oso egun hona. Debut ezin hori. Bai, ezin hori. Hola. Eta txapelketetan ere parteatu dezuelo profesional mailetan edo. Nire gatu egiten nahi. Bai, ni bigarren mailako pelotarien naiz, bigarren mailan parte hartu duten buruz buru eta, lauterdine bai, urte pare baten, eta binakakon, baina, irabazteko aukerik ez dut izan, egia esan, baina, parte hartu dut, hori da gure egunerokotasuna, hortako saiat preparatzea, ahalik eta urrutuna iristeko txapelketatan, eta hurrengo baten aukera gehiago dauko. Zein da zure helburu bat ezagik, eukiko zu helburu bat mundu honetan logotu nahiko zenukena? Ez da, igual ez du askok esango, baina egia da, nik, baina adin batetik aurre, baina 17-18 urtetik aurre, zure helburua, nire helburu ezan kasu honetan, bai profesional maila iristea ez, eta baina horre iritsita, beti nahizu gehiago, baina egia esan, ni nire biziko ametsa bat bete dut, eta, gero gora berak izatege, hobeto xeo okertxe, baina egia esan nahiko pozin hau, zen helburu bat aspalditik garretan nukuen amets bat, betetzeko gai izan naiz, eta, oso pozin hau horrekin. Eta horrekin konformatzea. Hoi da, oso ondo. Zer da pilota bat zuretzat? Pelota bat netzako da gaur egunen bizimodu estilo bat. Egia esan urte pilo bat pasaitutelako pelotan ingurun, ordu pilo bat dedikatu dizkiotenak, naiz da beste gauza asko utzi behar izan, baina naizena da mutzen. Eta esango nuke bizi estiloa dela, ze pelotan ingurun hasi naiz, ezi naiz, eta ikasi indet asko, pelota dauzken balorei buruz asko ikasiet, eta egia esan bizitzeko modu bat esango nuke dela netzako. Eta frontoi bat, zer esango zenuko frontoi bat?
Ba, berdin ez, alde batetiken postasun asko eman dizkiten toki bat, zorionez, bai afizionatu mailan, bai gaztetan, profesionaletan gutxixo, baina irabazteko aukera izan duten toki bat, eta beste aldetiken baita ere, aldi beren, decepzio batzuk eman dizkizuna, ez? Beti nahi izatezu irabazi eta etzea beti iriste irabaztea. Nisango nuke pelota bezala ikasteko balio izan diten zerbait izan dela, ze ordu pilo bat sartu ditut hor, eta, azkenen danet izate dituzu, gora berak izate dituzu, eta orduan, bizi estilo bat esango nuke pelota bezala xe. Jakingo zenuke frontoi bat aukera edo zaila egiten zaizu. Bai, zaila egitea, egizan Euskal Herrin zorionez frontoi onak asko dauzkeu, baina bat aipatzekotan, Iruñeko Laurrit frontoia aipatuko nuke, batez frontoia oso ona dalako, nik uste hemen ingurun daun honenetakoa Euskal Herrin, eta aparte bertan sortzen ambientea ikaragarri dalako, ez? Guain pandemia honetan gaudenetiken ez da oso erresa, jendeak ezin dulako sartu, baina nik ezagutu duten 3 urte hauetan behintzat, ez dut ezagutu beste inungo frontoiik hola betetzen. Ambiente ikaragarri da, jendea beti gainen dau, larun bateroia betea dau, eta aparte frontoi bat, frontoi bezala oso ona da, oso regularra dalako. Ez beste batzuk bezala igual. Daude frontoi, eske ez da erresa frontoi bat oso irregularra izatea, ez gero pelotak behar duek frontoi hortako amoldatuta, eta ez da erresa frontoi egoki izatea. Desegoki gehiago daude egoki baino, baina zorionez, profesional mailan frontoi industrialetan jokatze dugu, esan nahi du frontoi irregularretan, eta, hortan arazoik ez dauko dugu gisa. Horrekin esan nahi dut behar esan nunan aizukoetan regularak eta irregularak daude nun gu publikoak ez gehala kontuatzen detalle. Igual, kanpotik behatuta frontoi guzti berdinek emateue, naiz da neurriz berdinek izan, baina oso desberdinek die, batez lurra desberdina duelako, ezkerpareta desberdintxoa dalako, eta askotan detaile txiki horiek asko esan nahi du. Eta zuba daukazu, lehenengo momentu baten frontoi batea iritsi eta zerbaitetan fijatzezala. Noski, partida horretik naiz eta profesional mailan beti frontoi antzekotan ibili, beti fijatzea eguraldi aldaketa asko esan nahi du, humedadea da hon, ez da hon, egoaizea da hon, ez da hon. Orduan, lurren beti fijatzea, ze lurren nola da hon, eta gero humedadea hondi balin badaude, ezkerparetan ebai behidatze dugu, ber guzti da hon ez da hon, pelotak era bateo beste ateatzen dalako. Telebistatik dira normala ematen du, baina egia esan aldaketa hondi daude bai. Pilotaz aparte zerbait egin daukazu ikasketa bat. Nik 18 urtekin Eskoriatzan hasi nintzen, kirol magisteritza ikasten. Guazen. Eta 4 urte pasan dituen bertan, eta kirol magisteritza karrera atera nun, eta de hecho, profesionaletan hasi aurretik baita ere ordezkapen batzuk egiten ditu nintzen irakasle bezala, ordiziko ikastolan, eta gero aukera batea ditzaiten eta gaur arte hemen nabil. Badaukazu esperantzarik hezkuntzara bueltatzeko. Noski, egia esan bokaziokin ikasitako zerbait da, heziketa asko gustatzen zait, guain aparte ere bai pelota eskola nabil gaztekin, monitore bezala, eta mundu horrek asko deitzeit, eta egia esan bakigu kirol mundua eliten ez dela bizi guztiako izaten, urte bolada batzutako izateala, eta espero dut, hemendik urte batzuta, hemendik gutxia, irakasle bezala hitzea, nun baiten. Eta heziketa fisikoak ere emango zizun pilotan, adibide batzuk eta ikasketa batzuk. Noski, egia esan nahi oso aberasgarri gintzait kirol magisteritza ikastea, eta horre balio izan dit baita ere pelotako eta nire prestakuntzako, eta batez ere pelota eskolako gaztekin ezitzeko ikasteko.
bueno, baina, mila esker etortzeagatik. Oso ondo, eskerrik asko zuri eta hurrena berriz juntatzea. Hala, mirareko diego, muixo bat, Vale. ikusten. Venga, muixu bat, Agur. erarte, aio!